Mexikon da, estropatu da, eta mutxe gelditu gara. Ez da hit, pixkat experimentatzen hasi berko, gauza soltatzen da, jartzen da, nonbaitea iristea, no? Bide bakoitzak, leku batea eramango zaitu. Zuzena, hori, ez dut uste zuzeni da honik. Danak dira zuzenak. Zaiatzen naiz, gozatu ahal izaten, baina sufrimendu ere goten da bidian. Gaude, gure gorputzekin, da gure emozioekin, da gure buruakin, da gure helburuakin. Helburuak betire usteet gehiago betetze dula. Niretzat pertsonalki barruan dakatena oso asko lotu izan dugu beti alde emozionalakin, eta helburua da pixkat barruko emozio hori da nateatzea. Soltatzezuna gero bueltan etortzea, ez? Zu guztutako hori berriro betetzeko. Bai, hemen dago, aldamenean, zuretzat. Bai, esan, lotxatuta gaude. Kantuak berez presente frenetiko baten egin daitezke edo iraganean ere egin daitezke, ez? Guk egia esan normalean bizi dugun momentua zitzaiten dugu. Kantuen boterea, ez dakit, entzulek edo bakoitzak ematen diona da, ez? Momentuan momentuko hori esatea edo momentu horretan gure buruan daukagun hori soltatzea edo, galdera ona, langile klaseak zer ikusi dauka pop kulturarekin? Hitzak esaten du musika popularra, ez? Industriako pixkat eraman du, igual, sensazio hori galtzea bezala, ez? Popa beti egon da, igual, gure buruetan lotuta, ez dakit, exito komertzial hori bilatzearekin, eta horregatik pixkat horrekin, ez dakit, hautsi edo. Termino hori biltzia eguneroko kaldeko historia kontatzen dituen musikakin. Eta, gure ustez pixkatala beharko luke, ez? Ez dut uste, musika klasikoa igual gehiago, ez? Oie, igual bai. Marsa nahiakin geldituko nintzen. Pixkat akzio zuzenekoa gehiago ea. Hainbeste teorizatu gaino. Pretentzio askoi gabeko sortzeko era zintzo bat, bai musikalki, bai artistikoaki, bai visualki, sorrera era zabal batian. Deabrua sortze prozesu horrekin nolabait elkartzen dugu. Etidanik ezagutze dugu, gaztetatik. Deabrua nolako dan? Fizikoki izatez? Izatez batzutan gaiztua eta batzutan txintxua. Sormenean nahiko sufrirazten dit. Azkenean burua ez askotan 24 orduz lapurtzaizu, baita gau ez logina ezunean. Prozesu bat ageo ematen duen frutuak hor majo izaten da. Batzuetan infernuan egotea ere gustatzen zaigu, eta beste batzuetan zeruan, ez? Pertsona guztiak bezala. Batzuetan zeruan gaude, beste batzuetan infernuan, eta bi lekutaz gozatzea badago nolabait. Eta egit bastan oso atrebentzia handia izango, eskaitia. Irrifar urduri batekin. Musika nahiko emozionalki bizitzen dugu eta perzibitzen dugu, pixkat, ez dakit. Ondo pasatzea, divertigarritasunetik aratago. Beti bizi izan dut, emozioak pixkat ondik eta aratago eramateko. Hortako ibiltzen dugu azkenean, barrukoa gauzak ateatzeko eta katarsi modura. Amorrua izan daitekena, edo lasaitasuna izan daitekena, edo espiritualia izan daitekena, edo ez dakit, hori ondik handa gehiago impulsatzeko, ez? Azkenean, bide bat da, ez, katarsi batera iristeko, ez? Azkenean barruko gauza txarrak atea eta, pixkat berritzeko. Zuzeneko eta dara matematemea zoia alde igual fisiko bat ere sartzen dela jokuan, jo handik handara intenso egiten da, ez? Estenatoki jantzaudenean, zu barruko bateatzen zu, barruko gaizki esan da txerrik egidanak, ez? Estenatoki batean iotzen nahi zenean, espaldimaet bukatzean zerbait hor utzietela sensazio hori eukitzen, ez dit betetzen horrek, ez? Katarsi momentu horiek niretzat behintzat estenatokietan ez dira horren beste
gertatzen baizik eta eszenatokiaren azpian, entzuten, dantzatzen eta musika sentitzen. Normalean. Hor, askeago sentitzen naiz eszenatoki baten gainean baino. Eta eszenatokia, niretza da, atentzioa ditzezu jende batena, baina eszenatokik ez balitzan egongo bezala konportatzea gustatzen zait. Guk emandakoa berdin jasotzea bueltan. Beste norbaitentza sortzen hasten zeanean, ez da desintegratu iten da, ez? Aldi zuretzat sortzen hasten baldin mazea, hori, badakizu betirako dakazula, ja. Gure ideia botatzen ditugu, baina ez dakau predikatzeko intentzio hori. Lehen esan dizut, akzio zuzenekoa gehala gehiago. Gauza txiki hoietaz gehiago gozatu alizatea. Horren materialak ez dien gauzei kultu egin edo hoietaz gozatzen ikasi. Musika nik esango nuke betiko dela. Efemeroa izan daiteke, baina baita ere betirako egon daiteke zurekin, zure barnean.